Ja guriak egin du, badegur zeinek agin du, ez orain diku mildu, alkarren gana bildu, gerra nahi duen guzia, berarik endu bizia. Okasilua prestatzen, lotan daudenak esnatzen, ez zain nari gustatzen, malizian kostatzen, inorekin ibiltzia, ark merezi du, hiltzia. Erraren bideak auta egun, etxaiak harturik lagun, arrazoi operekun, edo zer datorkigun, asitzerako prentsatu, usirak nola, dantzatu. Ez naiz ni gerraren zale, baizik pakearen alde. Zeinek nahi duen galde, berari tiratale, bala bat sartu buruan, aspertuko da ordua. Humildadean alkarri, errespetua ekarri, lege eder bat jarri, bizi gaitezen garbi, hori deseo nukeni, isuri gabe, odoli. Gaitzak eradeu biltzen, eta pakean unitzen, ez da errezibiltzen, anaiak elkar hiltzen, zer da nenten ditu gabe, hortan galduko gerabe. Gugera hiru probintzi, lehenko beberik ez utzi, haien zimentzi, naizan kabana hautzi, jaioko dira berria, gugera euskal herria. Alabez eta bizkaino, gugera gipuzkoano, aitak intziran baino, semeak orain daño, legea dugu guardatu, letra zaharrik ez ukatu.